Ez datoz bat. Familia zoriontxoa izango gara berriz ere. Gozatu egiten dut tontoarena egiten, ez da? Eta gertatuko da kartzelatik irteten. Germán eta Mimi ezkonduta daude. Eta ezkonduta ez paleude? Zuk baduzu bestelako delituripe? Bigamia? Mesedez. Aitoren kotxean lehenengoen eta kabrari batek kotxea lapurtu zuen. Zergatik erabili duzu itxaso sergi harrapatzeko? Berak eskaini zuen bere burua. Itxaso lozegoan autoaren atzealdean. Eta guk kantxe utzi genian konortea galduta. Argi esango izu ezertaz ari naizen. Droga trafikoaz. Nola jakin duzu? Horrela jarraitzen baduzu, kasutik aldendu egin beharko zaitut. Ez da berriro gertatuko. Klaudiak zerbait argitu du. Eta horrek arriskuan jartzen zaitu? Sergi naudo kartzelara iristean abisatu. Berarekin hitz egin behar dut. Beste norbaitekin nabil. Norekin?